Kaixo, nik Kexua naiz, eta gaur unibertsuan eta lurrari buruz egongo gara ikertzen. Bagoaz lurrera! Iuhu! Ua, zelako planeta hondiak, eta zenbat izar! Ostras! Uhu! Hemen esne bidea dago, zar gaitezen ba! Ostras! Barruan hainbat izar eta planeta daude, hau eguzki sistema da, eta horretako izar bat eguzkia da. Gure eguzkia! Uix! Iaia erregin naiz! Bueno, hau por planeta da, inklinatuta dago, errotazioa, batik egun eta gaua sortzen da. Ufa, hainbeste huelta ematen badu azkenean patatuz bat emango dio, ai ama! Ui, lagun berri bat, tekin topo egin dut, txema izenekoa! Ai ba, eguzki eklipse bat sortu da nire aurpegi pare-parean, eta beste hau ilargi eklipsea da! Bueno, bago txemita, hauek urtarok dira lehenik negua eta goda, gero udazken atu barria, ondoren uda eta negua, eta azkenik udazken atu barria. Ola, nire txemita galdu da! Jo, afari romantiko batera nahi nion inbitatu zelako pena, ea ba, gehiago ikertuko daku, Pluton era joango naiz. Tortillari huelta! Pluton ez da planeta bat, baina bueno, ostras, egan egiten ari naiz, txori bat moduan, pio-pio, pio-pio, hemen ez dago gravitate gehiagio horregatik, egan egiten dut, 2 kilogramo pisatuko nuke, baina lur planetan, 1 kilogramo zagorinik, zelako lodikote, han gravitate asko dagoelako, zelako pasada, koaz lurrera ba. Ai ama, hemen ezin dute egan egin, lurrekoak orduan beti lurrean arrastaka egongo dira. Lau eta la tortilla! Hau, satelitearen zati txikiak dira, orbitatzen ari dira, zabor espaziala. Guazen lur barrura! Ai ama, satelitea lurrera jausten ari da, zati txikiak itsaso barruan gelditzen dira, Nemo puntua deitzen zaio hori, buskando Nemo moduan. Azkenean, itxaso, marroia bihurtuko da! Bueno ba, badakizue zertarako balio duen GPS-ak? Ba, no zeuden jakiteko edo nora joan nahi dizun jakiteko da. Antzinan, marra horizontalak edo vertikalak egiten zituzten kokatzeko eta koordenadak bidaltzen zuten. Gaur egun, Google Maps erabiltzen da. Ufa, antzinako jentea oso zartuta zeuden eta modatik pasatuta, jaja! Ideia bat daukat, guazen lur barrura! Ai ama, tximita lagun, aspaldiko, guaz buelta bat ematera! Hemen obrero bat dago, erretzen, arropa pila eta teknologia zakarrontzi batera botatzen ari da. Homo konsumusa da, kesin berguenta! Ai ama, hau pili nire lagun gizakia da! Homo responsabiluza da, reziklatu egiten du eta olako pertsona gehiago behar dira munduan! Zelako paisai polita! Loreekin! Txoriekin! Baina, zede montre egiten ari dira txerri horiek? Kexua, horix! Etxeak zartzen eta narkeo apurtzen ari dira! Duarbena pikutara botatzen, aztan nekolokta sortzen. Eta han! Han! Eskabadora batekin lurre mankorrak entzen eta edo apurtzen ari dira, zapla bat botako nion! 10 urte geroago, horrela jarraitzen badugu, mundua suntxituko doa! Hori da nekartuta, Einstein zaintitu naiz. Gizaki txarri horiek, ups, hori! Bueno, nire ikerketa horrela bukatu da, eta zaindu lurra, bestela zatitxetan apurtuko da, bat bakarrik dagoela eta agur eta jaio!